Eta nik udazken hontan poza hundiak inbizi izan dut finalean seilkatuta egotea. Hoi, garbi izan da. Hauek ez ziate inbiria hundik eman, udazken hontan. Ordu noainen ez hasiko kejan, horrekin, ez. Saiatuko naiz bestek bezin konzentratuta juten, eta egia da, ba, plaza honen dimentsioa, ba, bueno, pixkate eurek, hau izan daiteken ahonditasun horren maketa txikiagotan aritu dirala da, baina, bueno, ezagitu urtea da mazki guontan, eta berso plazatan ere jendetzak izaten dira, eta ezagitu, horren aitzekirik jartzen ez gehasiko. Nik suerte bat bezala bizi izan dut aurten, finalea sailkatuta egotea, ba, inungo dudai gabe. Nahi dudana dela astintzen nauten gaiei buruz kantatzea, edo astintzen nauten gai horiei leku bat egitea, ies egin baino horiei heltzea. Bestetik, bertsoa izan da dira, ez bere hortan, bidaiatxo bat, ba, bueno. Pixka bat, kolorea eta bizitza ematen saiatu naiz, altzen enean, eta horretan jarraituko dut. Uste, lortu dudala nere kasuan egon harri bat, lortu dudala modu bat, lortu dudala nortasun bat. Behar bada, eta beste elkarrizketaren batean ere esan dut, aurten inoiz baino jabeago izan naizela, gehiago jabetu naiz horretaz, gehiago gozatu dut hori. Uste, gehiago erakutsi ere egin dudala neurri batean. Eta final horretan, pixkat horri jarraipena ematen eta hortaz gozatzen eta hori transmititzen saiatuko naiz, ezta? Nere kasuan behintzat leia nere buruaren aurkakoa dela batez ere. Eta badakit nere buruarekin zenbat eta lehiakorrago izan, zenbat eta mugaraino eraman egin nahi dudan hortarantz, ba, seguraski behian festa are handiagoa eragingo dudala. Batetik, nik uste batez ere saiatzen naizela, edo gehienok saiatuko gara noski, momentu hontan gauden lekutik kantatzen, eta leku hori ez da norberaren abakarrik, bestek ere eramaten gaituzte leku zehatz batzutara, edo kokapena beti da besteen araberakoa ere, eta plazan ere esango nuke kokapena aldatu egin dela azkeneko urtetan, eta final hontan ere, ba, bueno, ez da bakarrik finalista berriak daudela, finalista berriak egoteak esan nahi du, lehen gaudenon kokapena ere aldatu egiten dela final hortan. Eta orduan zeure intentzioei buruz aritzeak, ezakit gertagarritasunari laguntzen dion edo entzuleari eta zeuri ere batzutan azkenean finalean datozkizun kartekin jokatzen duzu eta kartak ez dira beti gurutzatzen zure intentzio guztiekin. Nahi gabeia txapelketek eta finalek niri badakarkit datela bertsozale eta bertsolari gazteago bezala edo hauei begira hasi den bertsolari bezala, nolabaiteko kanon estetiko batzuk, ideia batzuk, pila bat ikasi dut zuek denoi entzunez, baina nolabait ausardia sentitzea beste belaunaldi batzuen lekutik kantatzeko eta beste kanon batzuk, beste proposamen batzuk, beste gauza batzuk aurkezteko txapelketan eta hortik kanpo ez. Aztu gabe, ba, zenbat foko azpin gauden eta zenbateko boom mediatikoa dauken txapelketak, altzen ez dakit hain profesional izan diteken eremu batetik, ba, bueno, aldeen plazako jarrera alik eta plazakona eukitzen eta igandera behide baitare hoxe nahiko nuke.